Kaixo, nerea naiz, 25 urte ditut, eta donostiarra naiz. Izatez irakaslea naiz, eta horrezkapen txikiak egite ditut Euskal Herriko institutu guztietan. Orduan, igual, noiz baiten zuen irakaslea izatea tokatuko zait. Baina momentuz, bakarrik zuen begiralea izango naiz Shallowe. Kristengoak ditut juteko, zen noa Shallowera eta batez ere Portaventurara txiki-txikian entzanetik. Eta garai hortan nire alturagatik, bakarrik alizan ezan montatu Turkish Splashen. Orduan, gogoak ditut gainerako atrakzioak probatzeko. Nire denboraldi horrean, gauza asko ditut, musika instrumento jotze ditut, bidaiatza gustatzen zait, baina batez ere lagunekin egotea gustatzen zait, mendian, parrandan, edo no. Bi astetxo bakarrik falta dira gure biderako, beraz ikusiko dugu elkar. Aio! Kaixo, Alex naiz, Legazpiarra, 23 urte ditut, eta magisteritzako ikasketak burututa dauzket, baino hain dago egiten master bat atención temprana eta edukazion espezial, eta oposaketak ere ateratzen dago. Horrez gain, afizio bezala usten zait asteburutan ateratzea, kirola egitea, musika entzun eta sortzea, lagunekin asko egotea, eta beste hainbat gauza ez, baino hori izango litzateke printzipalena. Gero esan beharra dago, bidaianetan espero detela denok eta batez ere zuek ondo pasatzea, eta guztion artean pina polit bat osatzea ez, eta hori guztion artean disfrutatzea. Eta ongo gea Shallowen, bidaian, eta espero det denak ondo gotea. Opa!